Legebiltzarrak 15 urte beherakoi sare sozialak debekatzeko lege proiektua onartu berri du. Otsailean senatura helduko litzateke neurria. Pantailen erabilpena mugatzearen aldekoek lege proiektua txalotu dute. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioan sare sozialen gaia aipatzeaz gain, Baionako Zizpa gaztetxearen 10. urte muga ere hizpide izango dugu. Gaurtik aurrera 10 urteak ospatuko baitituzte. Gaurko saioan gaztetxeko kideekin egongo gara. Ongi etorri iparraldearen orenera. Frantziako Legebiltzarrak 15 urte beherakoei sare sozialak debekatzearen alde eta erabiltzaile guztien adina egiaztatzeko sistema eraginkor bat martxan ezartzearen alde egin du. Gainera gaur egun kolegioetan indarrean dagoen mugikorra erabiltzearen debekua lizeotara ere zabaldu nahi dute. Ipar Euskal Herrian pantailak mukatzearen alde lan egiten dutenek neurria txalotu dute. Haien ustez sare sozialak arautzea ezin bestekoa delako, sare sozialak ez baitira haur edo nerabeentzat eginak. Gurai telefono mugikorrak eta sare sozialak asmatuak izan direnetik, gero eta gazte gehiago depresioan sartu direla edo nola erran hortarako hartatuak izan direla. Lotura ez da ofizialki egina oino, baina dudak gero eta handiagoak dira. Sare sozialak ez direla aur eta nerabentzarako eginak. Tresna horiek baliatzeko berda maturitate bat, berda hortarat ezia izan, eta 15 urtetik beiti debekatzea iduritzen zait urrats on bat dela. Otsaila erditsuan senatuak legea bozkatuko du, baina jada Legebiltzarraren oniritzeak zerbait esan nahi du. Uste dut seinale azkar bat dela, erakusteko gizarteari sare sozialak ez direla eginak adin hortako aurrentzat, eta burasuak lagunduko ditu beren lana egiten, beren posizioa indartuko du familietan pantailak eta sare sozialak beren tokietan atxikitzeko. Horretarazi behar da, 10 egun pantailarik gabe dinamika 2018an abiatu zela. Garaian gaur egun daudenain bat tresna ez ziren existitzen. Industria numerikoak gauza hainiz garatu ditu azken 8 horietan. Guaxi ginelarik desafioa egiten Netflix etzen ezaguna, Fortnite etzen sortua uste dut, TikTok etzen oino. Gauza guzi horiek etorri dira gazteen arreta harrapatzera gero eta gehiago, gero eta indartsuago, eta ikusten dugu ekintza horiek ez direla aski, behar direla burasuak eta aurrak ezi, baina ez dela aski eta arautu behar direla gauzak aintzinatzeko nahi badugu. Hala ere, mezu baikor gisa, gazte batzuk jada sare sozialak baztertza erabaki dutela gaineratu du adituak. Uste dut, badirela, eta berbada gero eta gehiago, gazte konsientizatuak edo ohartuak direnak ez direla beren onurerako sare sozialak. Erabiltzen dituztela behartuak baitira besteak erabiltzen dituztelako, baina batzuek diote nahiago luketela nerabetasun bat neork sare sozialik izan gabe. Ados naiz edo zer webgunean sartzen direlako, eta ez dira haien adinei egokituak. Je pense que c'est plutôt judicieux. Adin egokia iruditzen zait kolegioan oso gazte direlako oraindik. Testua behin betiko onartuz gero, Frantzia halako legedi murriztatzailea izango duen bigarren herrialdea litzateke, abenduan Australiak 16 urte beherakoi sare sozialak debekatu ondotik. Otsailaren 4tik 7 Baionako Zizpa gaztetxeak bere 10. urteurrena ospatuko du. Gazte asanbladak adin eta publiko guzientzako egitarau hainitza prestatu du urteurren berezi horrentzat. Gaztetxearen sojeraren eta ibilbideari buruz hitz egin digute bertako bikidek. Gazte asanblada sortu da gure baloreak edatzeko Baionan eta Zizpa gaztetxea ere izaiteko erreferentzia bat Baionako jendearentzat, izan euskaldun edo ez, errealitatea da Baionan jende hainitzek ez duela jemanik euskararekin, eta hori aldatzea eta pixkanaka jendea euskalduntzea eta gure baloreetara
hurbiltzea, eta hori uste dut lehen urtetik gaur egun arte, ezakit ze hain eta haino, baina suposatzen dut, kasik sigur naiz aldatu dela, eta zizpak baduela referentzialtasun handiagoa duela 10 urte baino. Gaur egun 15 bat kidek parte hartzen dute egunerokoan gaztetxea biziarazten, kontzertu eta gaualdiez gain asanbladak urte osoan zehar taileretan parte hartzeko aukera ere eskaintzen du. Entzatzen gira elkarte batzuk hunkitzen eta ekarrazten zizpara, piskat publiko desberdin bat hunkitzeko. Eta pasat dira hortik hainbat tailer izan dugu ping-pong, txalaparta, Jose Kanbodo, Bertso, Jap tailera, eta hortik sortu da EGTZ eta taldea, ospetsua gaur egun. Eta gaur egun badugu Euskaraz antzerki tailer bat, aste arte eta igandetan. 10. urte urrena ospatzeko, inoiz egin ez den egitarau berezia prestatu dute, lehen helburua argia da urte betetzea ospatzea, baina beste helburu nagusi bat ere badago. Bereziki helburua zen, edo da, publiko anitza unkitzea, publiko desberdina be. Aste azkenean bidez ditugu pontx eta porrotx pailazoak, hori gehiago familientzat egina den egitarau bat da. Ostegunean izanen da Baiona txikiaren ibilbide historiko-politikoa, ere jende mota desberdin bat unkitzen dugu, Atalanten eginen dugu proiektzio bat ere bai, Lasa eta Zabala, solasaldi batekin, erakusteko Baionako historiaz eta jakitun girela, eta horrik ainua egiteko, gero ostiralean badugu kantaldia, gure irratiaren alde, eta gero larun batean egun osoko egitaraua eta gauean kontzertuak, eta badakigu seguraski gazteak izanen direla. 10 urte igaro ondoren gaztetxeko kideak motibatuak dira beste hainbat urtez gaztetxeari bizia ematen segitzeko, gerorako gogo berezi batzuekin. Sola segitu da dila, eta segit dezagun zizpa Baiona aldatzen, euskalduntzen, eta urrengo belaunaldia ere hurbiltzea eta segitzea guk sortu dugun guzia. Nik uste ere lokal unena txikitzea, hori beste 10 urtez segur, eta belaunaldi behiak ditea, eta segitzea beti egin dugu bezala, Baiona egunerokoan biziarazten. Urte urreneko ekitaldirako txartelak eloazo bidez edo egunean bertan erosi daitezke. Ikusentzuleok Aitor Zerbieren bertsu honekin amaituko dugu saioa, bihar arte. Asambladaren lorpena, pertsona eta elkartea initzen, aterbe izanen dena, atzo lanean, bihar lanean, gaur festarako orena, bide luzea eginagatik, gaur berritzasten da dena, gaur berritzasten da dena. Gaztetxea da denon etxea, bere izan eta izen, bertan orok du bere lekua, laguntzen bada aritzen. Bertan kultura merkatuaren, legetik at da sentitzen, errigintza eta autogestioa, zizpan direnez mamitzen. Egunez egun jarraitu beste, Baiona bat eraikitzen, Baiona bat eraikitzen.